Sartu gurekin teknologiaren ur handitan, horixe da hain zuzen ere laster batean Bilbon eskainiko duten ikastaro sorta berriaren leloa. Azkue Fundazioak Talaios Kooperatibarekin elkarlanean bultzatutako ekimena da eta erronka nagusia da herritarrak gaitasun digitalean heztea. Asmoa da oinarrizko informazioa edo formazioa eskaintzea, izan ere sarri informatikarekin soilik lotzen dugu teknologia eta hori baino askoz ere gehiago da. Antolatzaileek aurreratu dute ikastaroak doakoak izango direla eta bertan oinarrizko ezagutza landuko dutela, teorikoa zein praktikoa eta ikuspuntu kritiko batetik. Oso erabilgarria izan daiteke edonorentzat. 12 orduko ikastaroak izango dira eta hilean behin eskainiko dituzte Bilboko Euskararen etxean. Saioak ostiraletan, goizezen arratsaldez eta larunbat goizetan izango dira. Eskaintza gaitasun digitaletan sakondu gura duen edozeinendako da eta bereziki gomendagarria da hezkuntzaren munduan dihardutenendako, izan ere, garatu berria den DICOMP markoak irakasleei zein ikasleei eskatzen dizkien gaitasunak landuko dira. Norberaren ikasalorra deiturikoa zer den eta nola landu aztertuko dute saio horietan. Talaios Kooperatibako kideek egidatuko dituzte ikastaroak eta zabalik da izen emate epea ekainean egingo duten ikastarorako. Hain zuzen ere, ekainaren 22an eta 23an izango dira saioak, goizetan 10:00 ordu eta arratsaldetan 3:30 7:30. Gogoratu izena emateko inprimaki bat bete behar duzuela.